Normalian maratoiek izatea horrelakoak, aurreneko bueltan bajunge atzian, taldian atzian, egunez enaita, pixkat, jendia estudiatzen, nola jutezian, raskarrak, basian noiz, porque ni batzuk enituen ezagutzen, beste batzuk bai, zian ere garaikoan, ikadoz bazion Zaragozakoen nula ezagutzen, eta nintzen atzeetik hori, pixkat estudiatzen inundikan jo, eta banekin hori behinko nula, aurreneko enporteguan fuerte sartu, egin duen aurrenak sartu eta aurrenak atea, eta taldie txikitu. Eta alba gendun, sumaiko juveniekin bakarrikan junta, bezala hori. Eta asko jota hiru piragua gehatzea. Eta eroia, maratoi egitea oso inkomodua, ezta? Hiru piraguak egin jutea releboska, txandaka. Baina, klaro, genekan, azkenengo horrektatik atea eta markatzen sartu horren nula porteoa. Hain porteo motxo izan da, eta 500 metro gatzen zian metako, orduan importantia zen, markatzen sartzia, gaina bastante pixka azkar sartu beha, eta hori korrika, algen nuna aldapa hortan gazkeneako altzan da. Kontuz, patinatzen! Kontuz, minik hartu gabe!